gogoratzen dut urte horietan, 14-15 urtekin, erabaki genuen ilusio handia euskara errekuperatzea eta euskara zen. Orain, hona bueltatu nahi zenean, obserbatu dut, gazteak errekuperatzen dutela erdera ilusio itzelarekin, ezta. Pixka bat kontraste horrekin, pixka bat harrituta nago, ezta. Antza badu, besteak beste korrikatik inspiratu zirelako Arredadek sortzeko Euskal Herria eta Bretaniaren artean aspalditik izan dira loturak eta funtsean hainbat aldarrikapen eta hainbat borroka konpartitzen direnez, hainbat arlotan antzekotasunak aurkitu daitezke eta nolaz baita ere Arredadek litzateke bretoiaren aldeko korrika. Desberdintasun bat izan daiteke Euskal Herrian ez bezala hemen ez dutela helduen euskalduntzeari bakarrik lotzen, baizik eta bretoiaren inguruan diren eragile ezberdinen diruztatzeko, finantzaziorako erabiltzen dutela Arredadek lehiaketa eta dimentsio mailan ere erran genezake barbara, dimentsio pixkat apalagoa duela oraingoz.
Zorionak, 100 saio! Opa, haupa zuek! Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode, zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak, lasai honik iritsi gara, eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ez da? Bai, ez? Zer hori txarra, ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okarrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizo behar bada Portaventuran ospatzeren etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marku Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Eta jakin nahi duzue, programak aurrera jarraituko ote duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain, isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue, horra zaudete. Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen da, Oso larria da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio beteko alditu.
Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Lanuzteen 3. eguna dute gaur Arabako metalgintzaren sektorean, 18an bezala manifestazioa abiatu dute Gasteizko Bilbo plazatik eta goizean goiz piketeak izan dira hainbat enpresatan aurreko egunei jarraituz. Egun horretako piketeetan izandako eraso matxista salatu nahi izan dute greba egunak antolatu dituzten sindikatu guztiek. Arabako metalak hitzarmen duin baten alde jarraitzen du borrokan. ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, ESK eta CGT sindikatuek deitutako lanuzte egunen 3. da gaur, negoziazioek jarraitzen duten bitartean. Aurreko egunetako ekintzak errepikatu dituzte goizetik eta piketeak izan dira besteak beste Mercedes eta Sidenor enpresetan. Bilbo plazatik abiatu da 11:30 manifestazio jendetsua. Horrez gain, lehen aipatutako sindikatuek lanuzteen 2. egunean hilaren 18an Mercedes enpresako pikete informatibo batean izandako eraso matxista salatu dute. Azaldu dutenez, piketean zegoen gizon batek keinu eta iruzkin sexualak egin zizkion bere lanpostuan zegoen emakume langile bati. Horren aurrean gaitzespena adierazi dute sindikatuek eta gogoratu dute ez dela egoera isolatu baten ondorio soila, baizik eta emakumeek jasaten duten egiturazko indarkeriaren ondorioa. Era berean, borrokaren esparrua emakumeentzako gune segurua izatea aldarrikatu dute. Pozik agertu dira sindikatuak greba egunetan jaso duten erantzunarekin. ELA sindikatuaren arabera patronala urduri ikusi dute eta era berean sektorean aldaketa egotea nahi dutela gogoratu dute. Azkenengo eguna da, konbokatu ditugunetatik, 3. eguna eta esan behar dugu oso pozik gaudela, patronala oso urduri ikusten bai dugu, enpresetan presioa sartzen, zerbitzu minimoa jartzen, notak ateratzen inongo zentzuri gabe, beraz ikusten dugu patronala urduri dagoela eta hori lortu badugu pozik gaude, eta bestetik esan behar dugu sektore honetan inflexio puntu baten bila gabiltzala eta inflexio puntu hori lortzen ari garela eta horrekin esan bezala elatik nahi dugu sektorean aldaketa bat egotea eta aldaketa horren alde borrokatzen jarraituko dugu. Laben ustez, sektoreak eman duen erantzuna sekulakoa izan da, izugarria izan da, zerbait historikoa egiten ari da Arabako sektoreko, Arabako metaleko sektorea. Uste dugu sektorea konpromitituta dagoela, konpromiso tinkoa daukala, ambizioz eta determinazioz atera dela grebara, mobilizazio jendetsuak egiten ari dira, baina ilusioz ere, zerbait oso handia egiten ari derako. Esan beharra dugu udaletxetik, batez ere udaltzaingoak eta ez duela batere lagundu hasieratik, ez muntaian geundenean ez ziren agertu behar izan genituenean, adibidez bolardoak eta kentzeko muntaia aurrera emateko. Gerora batean, modu arraro batean ostiralean eraso sexisten aurkako pankartak desagertu egin ziren, eta larun batean etengabe pasatzen joan ziren bai nazionalak eta bai udaltzaingoa jaigunetik gelditzen ziren, zigarroak erretzera, eta txokna itxi eta gero, gazte talde batek jaiak jarraitzeko asmoarekin
Buelta el Castilloa joan ziren, eta hor bai musika pixka bat jarri zutela, baina beti ere zakarrontzia jarri zituzten bai eremoa eta egintzeko eta bizilagunak errespetatzeko leku aparte batean jarri ziren. Eta goizeko 8 zirela, eta bai udaltzaingoa llegatu zen, eta kargekin eta hor 50 bat pertsona inguru elkartua zeudenak bota egin zituzten, eta gainera atxilotuekin, kolpeekin, eta guk ez dugu bat ere onartzen halako jarrerarik, eta batez ere alde batetik ez ziren behar genituenean azaldu, eta bestetik behar ez genituenean bai azaldu zirela eta gainera modu horretan. Ez gaitu harritzen ze badakigun alakoa den UPN-eren estiloa eta jaierrikoien kontra edo traba jartzen dituzte urtero egon direnean. Orduan, beti ere saiatzen dira gure arrakasta nolabait estaltzen edo itzaltzen, baina hala ere gure mezua argita garbi esaten dugu oso arrakastatsuak izan direla eta nabaria izan dela jende guztiaren parte hartzea. Gaur, Ernaiko kideok Gasteizko Legebiltzarrera etorri gara, ez gaituzuela geldituko aldarrikatzeko. Jakin badakigu gure buruaz defendatu eta gure egoera prekarioa iraultzeko kaleak hartu eta borrokatzea baino ezin dugula. Norabide honetan, 2021ko maiatzaren 7an kaleak hartu genituen, eta hemen barruan dauden Erkoreka, Urkullu, Mendia eta Eusko Jaurlaritzako gainontzeko kideek gazteon aldarri eta beharrei uko egin eta ertzaintza gu jipoitzera bidali zituen. Totalean, 8 gazte atxilotu eta beste 60 zauritu zituen. Horren atzean, helburu argi bat zegoen. Haien erantzunkizuna estali eta gazte borroka geldiaraztea. Baina ez dute lortuko, ez gaituzue geldituko. Eta horregatik, ekainaren 4an kaleak hartzera goaz berriz ere. Eta gaurkoan ere beste bi artista, bi gonbidatu dauzkagu, Jone Amezaga del Frago eta Koldo Soret Berregi. Aurrentzako sortu genuen emanaldi bat, 2019an estrenatu zen oso aurtikentzako 0-3 urte bitarteko aurrentzako. Eta nirirekin zidan beste mundu bat, oso esperientzia polita iritu zitzaidan. Eta publiko superberri bat iritu zait. Gehien gustatzen zaitena da kodigorik ez daukan, ez dakite ikusle diala, ez dakite hor gertatuko denak hasiera badaukala, amaiera badaukala, harreman bat existitzen dela artista ikus, ez dakit beste eta oso polita da. Eta brometan hasi zan, 2016ko hortan, egin genuen bira batean, esan, noiz baita inbar dugu kumbia talde bat. Gauza izan zan eri, Guadalajaran, kontzertu batean geundela, tipo batek galdetu zidan eri, eta ¿usted cómo se llama? Eta ni Koldo, Kondor! Esan zidan, que txingon, eta tal, eta lagun honek esan zuen, talde egiten bat zute, izan martzate Don Kondor, eta zu Ñora, alakran, Ñora esaten diote señorari, ez? Eta ez genuen pentsatzen kupia talderik egitea ez, baina, urtean eman digu hortik, eta esan genuen bagorbatuko dugu, eta seginen kantuak egiten, eta, hortxe dago.
San Mari, Ezkerreta eskuin, Ibereta aizina. Eskaintza kultural zabala izango du Leioak ekainean eta maiatzaren azken asteburuan gainera Lamiakoko jaiak izango dira. Ostiralean maiatzak 27 arratsaldeko 4:00 Zupinazarekin hasiera emango diote San Maximo festei. Lehenengo egunean maskarade, kargazki eta marrazki txapelketek beteko dute egitaraua. Larunbatean berriz goiz-goizetik hasiko dira ekintzak, lapiko lehiaketarekin eta egunean zehar, dantzaz, batukadaz edota erromeriaz gozatzeko aukera egongo da. Eta igandean zapore gozorekin gelditzeko ezoterako herrikirolak, playbackak eta egun bukaeran sardinada egongo da. Ekainean berriz Giselle Jackson gazteak Leioan izango dira hilaren 3. Abeslaria zingela Bilboareko dantza zerrendan 2. postura iritsi zen eta horrek Giselle House eta dance musikaren Olimpora eraman zuen. Antzerkiak ere bere lekua izango du Leioako kultura agendan. Dilema del Jamón izeneko lanan berriro elkartuko dira Oltzan, Gurutze-Beitia eta Atzemiparra. Bada antzeslanak hastiratik harrapatzen ditu ikusleak arimaz, humorez eta ironiaz blaituta dagoelako. Gogoratu hemenaldien ordutegiak eta informazio gehigarria kulturleioa.com atarian dagoela eskura. Taburetean jarri ostean Azteko ronda derrata eskatu Lesterraziko gara zabaidan Denok denetaz dakigu Baina inork ez gauz bat Noiz azteko garen hau altzatzen Denok batera Zer izango da oraingoan Reotu batzen hasi naiz
hori probatu beharko da Zubiaren zazpitxerdietan Kotxiak eskia parkauta daukau Ei monetak azer mugitu aiz Mundua konpontzen galdu Mingaina loritzerakoan Hobeto erretiratu Gabeko amaiketan Bombay edo Shanghai Aio, lasai Nahi aldezu beste zerbait Zer izango da oraingoan Preokupatzen hasi naiz Aio, lasai Barra guztia norberantza nahi Nahi aldezu beste zerbait Aio, lasai Aio, lasai Aio, lasai